Risto Mejide sentitzen naiz. Lourdes Iriondo. Esan beharrekoak esateko emakumea izan behar. Gizonezkoak gehiengo ziren kultur mundu hartan. Bueno, gure genealogiaren katebegi oso garrantzitsu bat, ez? Lourdes Iriondo, beti bezain fin. Ez gatoz Paristik zuen podcastaren izenburua eta nora goaz? Gu ez goaz inora, guk hemen geratu nahi dugu, beraz, horretan ari gara lanean. Izagirre eta Tapiarekin batera oholtzan agertzeko ausarta izan behar da gero. Ez. Beraiek bai ausardia. Ez. Kazetari bat lanarteako sustatzaile. Albiste ona da hori? Ez dakit, egun batzutan bai ez iruditzen zait eta beste batzutan ez. Podcasta lanartearen bidaia kolektiboa da. Izango du jarraipenik bidaiak, hala espero dugu, lehenago esan bezala, ea hala den.